Alarma egoera hasi zenetik, LAB sindikatuaren lehentasunetako bat egoera honek irauten zuen bitartean, langileen segurtasuna eta osasuna bermatzearekin batera noski, langile guztiek euren lan baldintzei eustea izan da. ERTEen kontrako posizioa ikastoletako negoziazio mahaira eraman genuen hasieratik. Errealitateak erakutsi digu ordea, hainbat ikastolatan ERTEak ekiditea ezinezkoa zela, baina kasu horietan labeko delegatuen bitartez, langileak ERTEan egonik ere, soldataren 100% jasotzen dutela eta euren lan baldintza guztiak errespetatzen zaizkiela bermatu dugu. Hala nola, antzinatasuna, aparteko lansariak, oporrak. Salbuespen bakarra, Gasteizko EIB-ko labide ikastolako izan da. Hego Euskal Herri osoan ERTEan dauden langileen soldatak ez osatzea erabaki duen ikastola bakarra izanik. Hemendik berriro ere olabideren jokabide onartezin hau salatzen dugu. Ez dakigu egoera hau zenbat luzatuko den, baina labetik langileek ikastolara bueltatu ezin diren bitartean, euren lan baldintza guztiei eusten jarraitzea eskatzen diegu, bai EHI-ri zein EIB-ri. Eta noski, irizpide hau Euskal Herriko ikastola guztietan mantentzea eskatzen dugu. Azken asteetan, etxetik lan egin behar izan dugu ikastoletako langile ugarik. Egoera berriak, zailtasun, muga eta erronka berriak ekarri dizkigu guztioi, baina helburua garbi izan dugu. Gure ikasleei kalitatezko hezkuntza euskaldun bat eskaintzea. Zentzu horretan ikastoletako langileok ikastolekiko zein gure ikasleekiko erakutsi dugun konpromisoa sendoa izan da. Eta egoerak aurrera jarraitzen duen bitartean, ilusioz, gogoz eta zintotasunez lanean jarraituko dugu. Bada hilabete hauetan bere zeregin eta ardurak bete ez dituenik ere. Eusko Jaurlaritzaz ari gara. Otsailaren amaieran ikastoletako langileen errelebo kontratuak gauzatzeko akordia sinatu genuen Euskal Autonomi Erkidegoko Hezkuntza Sailarekin. Horren arabera, Hezkuntza Sailak errelebo kontratuak bideratzeko agindua martxoan argitaratzeko konpromisoa bereganatu zuen. Maietzean sartu berri gara eta Euskal Autonomi Erkidegoko ikastoletako langile askoren errelebo kontratuak blokeaturik jarraitzen du. Jaurlaritzak sinatutako akordioa bete ez duelako. Gaur-gaurkoz, oraindik inork ez daki ikastolara lanera noiz itzuli beharko dugun. Argi dagoena da, edonoiz izan da ere une hori, egun hori, horretarako prestatuak egon behar dugula. Eta beharrezkoak diren baliabideak eta neurriak exigituz. Horregatik, labetik, jada gure delegatuen esku dagoen kontingentzia plan bat prestatu dugu. Eta kontingentzia plan horren helburua ikastoletako langileon osasuna eta segurtasuna bermatzea da. Labentzat, ikastoletako langile guztien lan baldintzak mantentzeaz gain, beraien osasuna eta segurtasuna bermatzea premiazkoa da. Kapitala hautsi. Bizitza erdigunean jarri. Nagusilantokietan, baserrit eskoletan, gure herriko nauzila izan arte aurrera, gure herriko nauzila izan arte aurrera.